Gaurkoan, beste gonbidatu berezi bat dugu Izerdi Patxetanen. Bera, kirolari olimpikoa da xabalina jaurtiketa espezialitatean. Eta hemen atzean duzuen unbe polikiroldegian entrenatzen du. Dagoeneko jakingo duzu zein den gaurko gonbidatua, ez? Bagoazen elkarrizketarekin. Bertatik eta bertarako. Haupa, Izerdi Patxetaneko jarraitzaileok eta ongi etorri beste elkarrizketa batera gaurkoan, gainera, kirolari olimpiko batekin izateko plazerra daukagu, zehazki Odei Jainarekin, ongi etorri, Odei. Eskerrik asko. Eta gaur, xabalina jaurtiketa zure modalitatea izango dugu izpide, baina elkarrizketa hasi aurretik ikuste zaigu nola besoa duzune lesionatuta eta sorbalda ere, nola zaude? Bueno, zuk esan duzu moduan, lesionauta nau, operau berri nau, oin dela 2 aste operau zesten, oin dela 2 urte operau zesten, baina gauzia esan ondo urten. Orduan, espero bigarren hontan ja hau barruko guztia ondo gelditzu izana eta berriro jabalina bat hartzeko plazerra o suertia aukitzia eta disfrutatzia berriro kirol hontaz. Eta zelan joan zen azkenengo operazio hori? Teorian ondo, medikoak esan zestan, barruko guztiana konponduta da kasu, solte zeban guztia edo pixkate gaizki zeban dana bere lekuan dau. Eta oin gelditzu itxoin dut barrukoa ondo zikatriza arte, eta gero indartu, zikatriza, mobilidad lortu, indartu, eta ja gero jaurtitzen hasi, hori da ordena. Eta ipatu duzun bezala, urtean dana dagoeneko soiaz lehiatu gabe, pixka bat lesione eraginez. Zu bezalako kirolari batek nola eruten dago egoera hori mentalki? Daia 3 urte dira, luziak 3 urte. Baina beti burrukatzen bueltatzera, ez da, igual, imaginau, ez da dopinakin zigortu zauzela eta 4 urteko zigorra da kasu, baina, zu badakizun noiz bueltatzen zara. Baina kasu honetan ez, kasu honetan da urtero saiatu bueltatzen, beti horre esfortzu hori eitzen, eta ezin, eta mina, eta zalantzak, eta gogorra eitzen da, baina, nahi bauzu zozer jarraitu inbiozu, nik nahi dute berriro lehengo mailara llegau eta zozer gehiago bigo, nahi dute berriro maila internazionalera, olimpiadetara, korrekorren bat, 80 metro igual, jaurtitzea, noizbait, hori nahi lortu, eta horretarako jarraitzu, amore ematen bot, jazta, badakit ez da hola, orduan, gelitzen den bakarra, jarraitzea, sufritzen jarraitzea, eta, oin bigarren operazioan berriro esperantza moten dezta, bueltatzeko. Eta, esan bezala, 2021 urtetik soiaz lehiatu gabe, pixkanaka, esan bezala, argia ikusten tunelaren amaiera horretan, momentua ez da iristen. Argia ikusi barik, ilunpetan beti. Eta, ez dakit zure espezialitatean joera handia hauen lesionatzeko, batik bat sorbalda inguru hori edo, ez dakit? Bai, azkenian gure modalitatean ondo jaurtitzen badozu, lesionatzen dena sorbalda da. Gaizik jaurtitzen badozu, lesionatzen dena ukondua da. Ze, sorbaldan mugikortasun gutxiak aso nian, ezin dozu itxoin, besua osori pasatzeko, orduan, amendika, arriba moda botatzen zu, eta jabalina guza hunditxa dan, ez da harri txikia moda, eta azkenean ukondua apurtzen da. Eukinean lesio larri bat hemen ukondua. Eta ja gero ikasine sorbaldakin jaurtitzen, orduan gero ja mesortzek uston palanka, eta esato besua luze eukitzetik, arko bat montatzen duzu, eta sorbaldak asko sufritzen dago, ez dut ezagutzen jabalinista bat bez ez dana sorbaldatik lesionau, edo behintzat urrin botatzen da benetatik, dana lesionatzen dira sorbaldatik. Orduan, ohikoa dan zeozer da. Jabalina oso kirol agresiboa da, gorputzen dako, zezoiaz korrika topera, eta batean, bum, blokea biozu gorputz guztia eta biadora guztia, jabalina jaurtitzeko. Eta, hori oso bortitza da gure gorputzen dako. Kasu honetan gainera, xabalina jaurtiketa konsidera dutu lehike kirol minoritario bezala, ez da futbola bezalakoa. Ez dakit laguntzarik izaten dozun norbanakuak horreako lesio bati aurre iteko? Bai, egitza zen, bai. Behin nivel batetik gora, zangot. Be mailan basaoz, edo ez badakazu kirol maila altu bat, jodiuta zauz, baina behin zauzenean nahiko goizan, niko pixkate nago egitzen arazoak, espainolako federazio pixka pega batzuk ipin izan zenean, tio. Gonzaria laguntzen oin arte eta batean beste operazioa eta gero ja zialtzaile pegak ipintzen. Baina, moten dago lagunduko destela,
eta gero bai dakat kirolgin laguntza, ni realian nao, eta eskatzen badut laguntza alde batetik eta bestetik egongo zesten, basketimen nao, basketimen be deste laguntza, eta gero da fisio eta priba batzu be laguntza moten detzuenak, eta, gix esan babes hori eskertzen da, bestean gu jai dakau, ezin du bakarrik aurrein oneri. Eta nolako izaten da olako lesio baten berreskuratze prozesua, hasi operaziotik, gero rehabilitaziotik, indarra hartu, malgutasuna irabazi. Esan beharra dau, umera oinez igotzia nahi zauela, eta da, hortaz, esan gure dau, nahiz ta lesionuta egon, kirola itxen jarritzen da, ez? Ez pentsauenik egunero normalian eguna bete dakatela gauza gehitxiko ditu dela, baina oin, holan, ezin dut gidatu, ezin dut arrantzanein, ezin dut entrenau, entrenamentuak eguneko ordu asko hartzen ez dela. Orduan, leku batetik bestera oinez, Elgoi Barrera oinez, Ermuara oinez... Trafiko ere bak errespetatuz? Ez ertzetik, zebrabidetik, edo bidegorritxik, ez nahi errepidetik. Eta gaur zaten, latxo zer itxen dugu izan igotzen nahi zuen bera oinez, itxen dut elkarrizketa, eta gero banoia berri hotxera, baina eurixa da, ez dakit entzungo da, eurixa da, aibar. Eta bueno, izan galdera. Hau, berreskuratze prozesua. Bale, ez que joan gara bestaldetik, berreskuratze prozesua nahiko luzia da, eta gogorra, baina, bueno, ja bizi izan dut bat, ordan hau errepikatuko eta espedot honetan emaitza ezberdina izatea eta ondo belitzea dana. Lehengo gombiozera hilabete edo. Aurrekoan izan ziren 3 aste, oingoan izango dira 3 aste eta zeo zer gehitxua. Baina, bueno, ja medikoak 3 astekin esan zestan hori nintzela rehabilitazioan. Ero dira, beste 3 aste ja fisioak mugitzen detzula bezua, rotazioa, eta hemen, eta gora, eta pixkaneka joan hartzen mobilidade hori. Gero, zu egin behar indar hori, berak igualitzetzulako kontrarresistenzia eta zu egin behar hori azta sufrimendu. Azten da benetako mina, ze tendoia ja gogortuta moduan dauz, eta berri hori luzatu egin behar eta horazten da mina. Mina nor zauz, eta sufritzen hori izan bixa botatzen, sufrimendu nahiko handia da. Eta hori eta gero ja behin dakasunen indar puntua jazte zara pesa txikitzuekin, mankuarna txikiekin eta indartzen, gero eta fuertio, eta ja zozen pixkate struktura sortu zuen, ja azten zara jaurtitzen sobe. Eta horti, aurrera. Oine pasauko gara zure lesio albo atera utzita, ja? Oetu, jazta, ez da lesio nauta. Hasiko gare, Xabalina jaurtiketan Euskal Herri mailan egoera aztertzen. Zuke nole guztez? Ustezu afizioa dauela, arrobi potente badau? Euskal Herri maila sartzen badozu, Nafarroan da talde on bat, bi mutil honan nahiko nire mailako gutxi gora, bera, eurekin lehiatzen nintzala, bian nahi dira, Manu eta Niko, kijera nahiak. Eta agitza zen, hor dago, Espainia guztian, maila guztia, hemen Euskal Herri izan da, guk goixan dako maila altuena. Eta gero, bueno, ez dakit, alde batetik gustoko jatan egotia Finlandian eta afizinua, holan, jende pilo bat jabalina praktikatzen, eta orduan mundillo hori. Gero ez tale batetik pentsatzen, eta esaten dut, jode, ez detzen nahi, tipo hori guztiari nimo sufritzen egotia. Politxa da, baina oso kilo sufridua da. Orduan, ez dakit, merezi da den pena, ez, hor zalantza hori dakandik barruan. Nire gustatzen jata, baina merezi da, holan sufritzen egotia, baina ni goigoizan, hola, nik, bueno, goigoizan. Ixa, goigoizan, nao. Goigoizan, nao. Eta diru batzuk eta hartzen ditut, baina beste batzuk, igual, ez da dirurik eta hartzen hortikan, eta merezi jako lan sufritzia. Hortan nabil. Politxa da, kilo moduan, fuerte ipintzen zara, jabalina ikustozunean egan da zozer emozionantia, baina, hori, nire gustako jatan, baina ez dakit hori konpensatzen detzen. Eta afizio aldetik jendea ikuste, gertuatzen daulako probak ikustera? Ez, zoritxarrez ez. Igual telebistako kirola da gehiago, Ez dakit, jendeak paso itzen dago gehiago. Futbolera murrizten dio eta listo. Futboleko parti bat bai joaten da ikustera, baina gero da honia nolako proba bat edo aldean alda oso ondo egon. Gero esaten da. Ez dago hori interesa sortzen. Eta gero joaten badia ikustera, ostara, guapua da, ez, bertatik ikusti esan jaurtitzen den jendeak, eta. Eta ikutzia ben Gipuzkoan Euskadin aukera hori ikusteko baten bat ainurruti jaurtitzen, ostras, ni maila internazionalean, joan 80 metro botatzen ez zuta hemen. Eta... Inoiz ikusi barik dagoen jende bat entzat, igual, harrigarrixa da. Bai, esan behar, niko garatzen nahi zumetan ikusten ebanean,
hemen zan gizon bat ermukua 50 metro jaurtitzen, eta oiuka eta lan bi fuertatzen, ostia, ni, ezin botatzen, 50, ni botatzen ditut 80, botatzen ditut 80 errez. Eta, hori. Epatu osoen gainera, itzalpian lan handiko kirola da, benetan sakrifikaua da kirola hau lehiaketen aurretik inbiarreko lan horiekiko? Bueno, ez da boxeoan eta moduan igual elikadura eta ezin duzula jan, bezala argala. Hemen dakazuna da, ben pesen lana, hauxe? Pesak eta entrenau eta askotan bakarrik, guzi gaur ez da binor, igual etorriko nintzen ni ona eta hemen entrenako gara, hemen ez dut entrenatzen ja ni, hemen hasi nintzen entrenatzen, unben gauz, eta oinjak etxon eta entrenatzen dut. Baina, bueno, lan asko bakarrik etxen duzuna, eta bat ez udan gero igual jendia ez dakanak maila altua lagatzen da, oporrak hartzen da, eta zu jarratu duzu sortu doz kampeonatuak. Eta horan ez da errez, temporaldia luzia itxen da, baina guk gero janari aldetik eta ez dakagolako sakrifizio hundirik egin beharrik. Eta, bueno, zaintzen dut, baina jan behar duten jaten dut, eta ez da barazorik hor. Oine, Olimpiar jokoetara pasako gara, hain zuzen ere, 2021 urtean jakin izan zauelako bertatik bertara eta barnetik zedien Joko Olimpiko batzuk nahiz eta tamales, sailkapen txanda horretan... Ja lesionotan, bueno. Ez dakit, zea hausapore utzi zizun horrek? Gustora gelditzu nintzen. Izan zen, karga bat, kriston karga kentzia. Niko baratzen jaurtine banean lehengo jaurtik eta pum, eta aterratzen banean bandera zurixa, balido, jazta. Hori izan zen, jazta olimpikoa naiz, momentu honetan. Ze ordurarte, klasifikazioa izan zen, holan aldapa gora, kontrarreloj, holan kontrakorriente, ze neban lesionauta, ez nekan punto bat bez, egin behar neban dana urte hortan, ze aurreko urteko emaitza, 2008koak, COVID garai potentia izan zala. Oso emaitza honaketara neban, baina zeben balio. Ze munduko ranking zegoen kongelauta. Orduan, hartu zituzten 2019ko emaitzak. Orduan, jende asko 2019ko emaitzekin, zegoen barruan, eta ni 2020ko emaitzekin oso nanekala ez nekan ezera. Eta nik 2019an, ukondoko lesioan ondorioz, ez nekan emaitzarik, ez nekan emaitza hona. Orduan, 19a 0, 20a oso ondo, eta 21 batean egin behar neban dana. 20ak ezeban balio. Orduan izan zen, lesioakin kontrareloj, anestesiakin kompetitzen, kriston mina, sorbalda gero eta txikiago, kriston mina, sufrimendu bat, eta klasifika honintzen azkenean, milagros. Gutan eban potroketan egiten aurrera, eta azkenean, nik pentsatzenan kanpoan nebala. Nik ez da, bueno, nik indot dana inbiarrekoa, hartzen ez Espainiako txapelketan irabazin nebala, 79 metrokin, kriston mina, ezin gehiago jaurti. Irabazin eban, eta jaan elkarrizketan. Bueno, ezin detzen nire buruari ezer esan, dana emondo, dana baino, nire osasuna ipino eta horretik, eta ez da, jokuetan tikanpo gelditzen banaiz, bueno, pentsatzen geldituko nintzela. Baina gero zigatan iazten jendiako lan zebazen friki batzuk horren estadistikak eta ikasten zituztela, eta hor zebazen abiratzen hor munduko emaitza guztiak eta hodei, ondiogan barruan zauz, ez dakiz ere, egiptioa da hortikan bestiak, esloven, bueno, horre, Europen danak ikusten euren emaitzak, hodei, japonesariz, idazten, japonesariz hor detzazu zerbeza bat, ze gelditzu da favorituak galdu da, eta bestatik irabazi hau. Bueno, holan egon zan. Eta, pum, urten zian emaitzak eta barruan neuan, klasifika honintzen. Eta, behin ja han, disfruta honetan, kirolariekin, ez dakiz zer, pinak aldatu, erropak aldatu, jijijaja alde batetik bestera. Porra, puru bat. Porra, gero, kompetitu eta gero zer bai, irlandesek, joan kanpora botellak erosi, sartu botellak. Ni gaina ibil nintzen Tokiotik horre, fugauta hor, arrantzako denda batera joan nintzen, invitau zesten jateran, sashimi egon nintzala hor kanpotikan, bilatik eskapauta, ezagutu zeben, ni horrelako espageloi gigante, zebrabide erraldoi baten hor, ni nahiko kamuflaje, ez nintu jadolan oso argi ikusten zara, baina zuri, bai, medaiakin, nik nahi, bai. Zuri altu bat hor, kirolari itxurakin, hor Tokiotik eta batek giltu jatan lan behira eta horko barrokoa zara, ez? Ni bai, isildu ze, hemen korro bat sortzen bagata, botatzen dezte amendik edali gau. Eta, bueno, invitau zestan restaurante batera jatera bera Javier Sala, eta ondo, esperientzia politxe izan zen, gero konba hori, izan dutena, lasaitasuna, ja, kompetidu neban, listo, lasai. Izan botan nitxun 3 jaurtiketa, 3 ziala maksima. Botanean bat, 63. Zenean, madre mia. Bueno, jazta, egin dugu lehengoa. Botanean bigarrena, gutxi hau, 71. Mina, buah!
kristona. Nik esaten entrenadorari. Ezin do, tio, ezin do lagain diot, ezin do, esan hori hila ez da lagaizu, ez bota gaio. Ja. Joan zian jaurtitzen, pim, pam, eta ia gauzan berri nire txanda, oia zoan urbiltzen eta zanitzen. Atzian zeban eta bada. Bota joan beste bat. No voy a ser que gero damutzen naizen ez bota izana. Botanean, pum, ondegan gutxio, 69, vale, ya está. Desastrea, izan zen kompetizioan maia, ez neria. Baina ezin deban gehiago gaurtik, neban oso txarto, mesotik, oso min galanta gero. Neban olorik egingo gabortan, segur. Ze holan izate zen. Izan behar gainera, urte batzu lehen hau mugarri oso garrantzitsua desarrez hauen mundu honetan, 84 metroko jaurtik eta horrekin. Ez dakit, gero olimpiar jokoetara iritsi eta ikustia, jode, orain dela gutxi 10 metro gehiago Orain dela hori, zer izango zen, hilabete eta piku, pare bat hilabete. Baina ikusten neban izan nindoian. Enean pum, marka horiek ja lesionauta inditxun. Ja goratzen naiz, 80 jaurtitzeko ja jarriz ez dela pare bat pintxazo zer bat da. Eta gero izan zen, txik, eta pum, holan. Baina, bueno, pentsatzen neban zoze gehiago jortiko nebala, baina ez dago deskonforme egin dagoen. Bueno, 84 metro jaurtitzia, marka pertsonalen modura. Hori oso ondo. Hori kurrikulumenak ondo, etorten. Hori ondo, baina, bueno, ala eta guzti be, nik uste dut, garaio hartan alde bala jaurti 3 metro gehiago edo. Gaitasun aldetik banekan, bakarrik jabalinan, ez da bakarrik gaitasuna. Jartu da gaitasuna, jartu da egun horretako indarra zen bat zartozu, jartu da teknika. Never slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Nik uste nekan indarrakin alde bala gota 87, bueno, hori geldituko da etorkizun baterako gehiago. Oin galitzakatan hori, pena hori, da, lesionek zelan mugatuko da ben ere kirol tetxua, ez? Ian noraino aiega bali izan nahi zen. Beste honean tipo batekin berroetan, joan Bilbona, joan nintzen mobiliari bateria aldatzera bastak izan, eta ez da, eske nik zurik usten ez zulen periodikoan eta mote zeban aiauko zinara super urrutira eta batean pum lesioak hor moztu zetzun da nik. Egisa da, nien indoia donan koetian pare, eta pum batean, pum, hortxe. Eta bueno, hori egotena da jarraitu gorutz. Hau behintzat aiega borra eta berriro disfruta gontaz. Datorkizunari begira, epe motzera, lesiotik berreskuratzea, baina pixkate haratago joanez, ze erronka ditu odei jainak? Bueno, holan, erronka interesantian esango neban zala Los Angeles. Ontxe urrengo joko olimpikoa dira, 4 urte dauz aurretik, hau ondo gelditzu bezuakin, gero ondo indartu, berriro teknika eta pixkat berreskuratu, nik egitza zen horretarako zaka zeltasunek, jentu borretu eta nik azkar pam, berriro ja, lehenengo gunean ostras, ibiliko nahiz hor pizka mareatu eta lehenengo jabetean, baina segiduan hartu da berriro ritmoa. Eta Los Angeles guztako gatan, berriro olimpiada joan, eta esan, tio, egon nintzen goixan, egon naiz berriro desagertu, egon naiz oso jodiut, eta berriro lortu dut bueltatzea gora, hori izango zen eretako premio zoragarri bat, egindako esfortzu guztiana. Ze, oin arte, Tokio arte izango du, nire karrera beti joan dola, eta gora, eta errez, eta lasai, eta ez duzunean zailtasunik ikusten, eta doianean bideo honetik eta ondo, gozada, ba. Eta ez duzu apreziatzen egitza zen igoera hori, baina oin bapatian, zeuzenean hor goian, eta bapatian hor gelitzen zanean, eta ez dakizunean, jarraitu alko dozun, ez dakizu jarraitu alko dozun. Oin ja, berriro bueltatzea horra izango zen marabila, eta gero ja hor goizan egon da, bueno, gero jarraitzu. Hauxe izan da, dana, mila esker guretako hartutako tartetxo honegatik. Placer bat izan da. Eta sorterik honena lesioan berreskuratze horretan. Eskerrik asko. Eta zuek, zure ipatxetaneko jarraitzaileok, bakitzu, eman like eta arpietu olako moduko elkarrizketa gehiago ikusi nahi badituzue.